Jasangarritasunari buruzko jardunaldiak jaitzen, ekainak 28 eta 29. Jaitz, ekainak 28. Gatzaren festa. Sarrera librea eta doakoa. 10:00 aurrera. Artisautza azoka. Jaizko aberen erakusketa. Poni ibilaldiak. Haur tailerrak Iturriko gatzarekin. Erdi Aroko antzezpena. Orkoen setioa. Ogi oraketa tailerra. Abartzutzako ogiarekin. Reino Gourmet. Nafarroako intxaurrak eta Milagroko gereziak dastatzeko aukera. Aurrentzako esgrima tailerra. Jarra ordena. Erdi Aroko nekazal jokoak. Navalarp. Bainuak eta pedilubioa Iturriko ur gazian. Ekarri bainujantzia eta eskuoiala. Gastronomia Reino Gourmetekin. Erdi Aroko antzerki animazioa. La Jarra ordena. Lobos negros eta Navalar. Urbasa handia gazta herri dastaketa. Lehiaketa hartzai gaztaren eskutik. Jailisko musika animazioa. 10:00 jardunaldiaren eta Iturriko gatz lore eta urre gatzaren uzta berriaren aurkezpena. 11:00 erromatar borrokak Navalarp. 11:00 orkoen setioa. 11:00 urbasa handia gazta herri dastaketa, lehiaketa, hartzai gaztaren eskutik. 12:00 orkoak harrapatu eta hilketzea. 1:00 Reino Gourmet, Nafarroako intxaurrak eta Milagroko gereziak dastatzeko aukera. 1:30 arku tiro tailer parte hartzailea. 2:00 Irantzuko lurretako produktuen saski handiaren eta gatz ekologikoen sortaren zozketa. Jaitz, ekainak 29. Geologia jardunaldia jaitzen. Erreserbak 646 185 264. Info abildua tierrasdeiranzu.com. Prezioa 8 euro. Aurrak 4 euro. 10:00 El Granero Taberna. Bisita geologiko gidatua. Jaizko diapiroan. Uharka. Fran Sanz geologia irakaslea. Jaitzko gatzaga ekologikoei bisita. Bainuak Iturriko ur gaziaren pedilubioan. Gatza ateratzea. Erakustaldia. Gatz ekologikoen dastaketa. Nafarroako sor markako olioarekin eta artisau ogiarekin. Ardo, estebete, ezti eta patxaran dastaketa. Erreserbak 646 185 264. Info abildua tierrasdeiranzu.com. Ubebikoitza tierrasdeiranzu.com. Prezioa 8 euro eta 4 euro aurrak.